Hemen ikusten duzuen hau Agurain da, bidegurutze bat. Inguru honetatik toki guztietako jendea pasatu izan da. Horrela gutxi gora bera esan da, duela 8.000 urte baino gehiagotik. Pasatu dira lantzadun ehiztariak eta lantzagabeak, senideak hilobilatzera zijoaztenak, neolitiko hartzainak eta kobrearokoak. Pasatu dira barduloak, erromatarrak, Iruñeko erregerreginak, gaztelakoak, kondeak, eta izan dira gerrak, suteak, gerra gehiago, jaiak, pilota partiduak eta pilotak izozteko moduko neguak. Baina hemen gaude, denbora nola pasatzen den ikusten gure nortasuna galdu gabe. Eta pentsatuko duzu, nondik dator izugarrizko indar hori historian zehar gu geu izaten jarraitzen lagundu diguna? ¿A qué se debe? Edabe magiko batetik? Ez, areago, 4 osagai hauez osatutako formula magiko batetik. Gure merkatua. Trukea eta hartu emanak odolean daramatzagu. Asteartetako merkatua eta ganadu feria horren erakusle dira 100 urtetik ona. Pero también sabemos regalar, ¿eh? Chicos, estas sonrisas nos las cobramos y eso es la mejor garantía. Gure dendak eta zerbitzuak, Aguraingo argia direnak. Gure hozkailua betetzen diguten dendak. Hozkailuak ere letxuga mugituz gero ematen du argia, baita parkeko farolak ere, edo itziarrek lan egiten duen eskolakoak. Edo San Juantsuak. Baina San Juan dago jau, Agurainen beti dago argia tunelaren bukaeran. Medikua barbadezu edo dentista edo ofizio bat, También lo encuentras. eta zuk eguzkiaren berotasuna nahiago baduzu, hori ere badaukagu. Gure bizitza soziala. Gure denda, taberna, jatetxe eta gainerako zerbitzuek familia handi bat osatzen dute. Ez pentsa zure gurasoek jarritako izenez deituko dizugunik. ¡Hombre, vinotero! Egunon, Trifona! ¿Qué pasa, Zapata? Eta familia elkar laguntzeko dago. Dela tristurak ahazteko eta ardura kanpora ateratzeko, tentsio momentuei aurre egiteko, erlaxatzeko edo gorputzari alegria emateko. Ez da, Makarena? Ze batzuetan behar duguna reset egitea da. Sustraitik moztea edo kristoren parranda egitea eta biharkoak. Benetan konektatuta egone badezu Agurain da sare sozialik handiena. Herri meta dibertso bat non ez zaizun followerrik faltako. Gure iraunkortasuna. Arabako lautada berdea delako. Gure ardiek jaten duten belarra bezelakoa. Eta gure ardiek esne ona dute eta letxe txarrik ez. Julenek ez bezala. Bueno, apurtxo bat. Baina honena, esne horrekin egiten duen Idiazabal gazta, hori ere, hemengoa. Eta horrela izten da zirkuloa eta bertan gelditzen da dirua. Ze beste herri batean erosten duzunean, euro bat aurrezteagatik garesti ateratzen zaizu. Eta euro bat aurrezteagatik beste kontinente batean erosten duzunean ere, garesti ateratzen zaigu. Garrantzitsua delako, oinarri sendoa jartzea, zaparradei aurre egiteko. Eta urak ez dezan eraman lortu dugun guztia. Horregatik guztiagatik, hemen erosten baduzu zure beroa, zure bermuta, zure Idiazabal gazta eta zure barreak ziurtatzen dituzu. Eta ziurtatzen duzu Agurainek historia egiten jarraituko duela. Beste 8.000 gehiago. Bertako merkataritza baita, gu garena. Garai ezin egiten gaituen formula magikoa.